mugimendua dakar berarekin, eta azken finean uste dugu Euskaraldiak nolabait modu desberdin eta ertz desberdin askotatik mugitzen gaituela, ez? Lehenengo norbera mugitzen du, bai? Rol bat aukeratzeak, hausnarketa bat dakar horrekin, ze hizkuntza ohitura ditugun, eta nola mugitu edo aldatu ditzakegun hizkuntza ohitura horiek. Beraz, mugimendu pertsonala edo individuala badakar. Baina Euskaraldia ezinbestean ariketa kolektibo bat ere bada. Beraz, kolektibotasun hori ere badakar. Nik rol bat aukeratzeak eta nik nire hizkuntza ohiturak aldatzeak nire ingurukoenetan ere eragina badauka, ez? Eta orduan, nolabait euskararen erabilera kolektiboki ere mugiarazten duela uste du. Eta zer esanik ez, ariketan milaka pertsonek parte hartzen badute, ez?